Nik txikitatik izugarri gustatu izan zait beti mendia, eta askotan saiatzen nintzen zuhaitzak entzuten, eta batzuten zuhaitzekin hitz egiten. Hori hitzaldietan da aipatzean, askotan hasieran jendeak barre egiten du, baina gero konturatzen direnean oso serio esaten detela, asko eta asko isiltzen dira konturatzen direlako, beraiei ere antzeko zerbait gertatzen zitzaiela bagenuela, ahots moduko bat, askotan entzun nahi izaten ez deguna edo. Eta hori niretzat askotan gertatzen zen zuhaitzekin. Eta isiltasunaren bailanan, kontatzen detan ere entzuten dela aspaldiko jakintsu batzuen oihartzuna. Zelten historian da, aipatzen da askotan haiekin egoten ziren jakintsu batzuk, druidak. Nik entzun nunin zer ziren edo zer egiten zuten, oso gaztetatik harrapatu ninduen irudi horrek, druida, neurri batien gero liburutan eta filmetan Merlin magoa edo Gandalf bera, horren tankerakoak edo, druida hitzak nunbait jatorrizko hizkuntzan esan nahi zuen aritza. Aritzak maite zituzten bereziki eta aritzen adaskatan da sortzen zen miura. Asteriz eta Obelizen ere agertzen da hor panoramiz uste, oraintxe ez dut gogoratzen oso ondo, baina bai panoramiz uste dut agertzen denin bere higitaiakin urrezko higitaiak edo urre antzeko higitaiak omen ziren, eta arekin mozten zuten miura eta egite zituzten beraien sorginkeriak edo. Baina batez ere niretzat etzan sorginkeria. Niretzat erakargarriena zen entzutea nola hitz egiten zuten, nola saiatzen ziren entzuten, hoxe, zuhaitzak. Zuhaitzen xuxurla, zuhaitzen jakinduria, eta hori jakiteko ezinbestekoa da ezagutzea, beste alde hori bidean ezagutzen den, isiltasunaren unea. Geure barruko doinua entzun ahal izateko, horretaz asko dakite zuhaitzek. Azken aldian asko aipatzen da badaudela adimen diferenteak, eta ze importantea litzaken eskolan adibidez, horrelako gehiago landu ahal izatea, ze asko lantzen dira linguistikoa, numerikoa, gorputzarena oso gutxi, eta beste bat, aipatzen da askotan izadiarekiko hurbiltasuna edo izadian sentitze hori Japonian ere asko lantzen dute. Ateratzen dira astean behin edo, saiatzen dira basora ateratzen, ez besterik gabe mendibuelta bat egiteko, entzuteko, sentitzeko, bat egiteko basoarekin eta izadiarekin. Hori litzake neurri batien druidek egiten zutena. Jakintxoak omen ziren, ez dakigu asko, ze haietaz askotan haien etxaiek kontatu zuten. Besteak beste Julio Cesarrek aurre egin zien, zeltei, eta kontatzen du, ze errespetu zieten, ze druida izateko, zenbaitek esaten zutenez, 20 urtez egon behar zuten ikasten, ze esate baterako, erabat ahoskoa zan kultura, eta orduan bertso modukoak memorizate zituzten, batzutan hori 20 urtez, ziren nolabaiteko jakintxu, sendagile, psikologo, txaman eta irakasleren arteko nahasketa modukoa. Herriaren gidari animikoak edo neurri batien edo espiritualak. Batzuek diotenez hiltze zituzten animaliak zezenak edo erritualetan edota gizakiak. Batzuek diotenez beldurgarriak ziren edota maitagarriak edo denaren nahasketa moduko bat. Baina nik niretzat ezin nuen kendu burutik zan haiek imaginatzea basoetan zuhaitzak entzuten. Zuhaitzen hartzaileak edo balira bezala.